Lehenengo eta behin eskerrik asko topagunari eta gonbidapen honegatik. Eta, nik kontako dena da nire esperientzian oinarrituta dago, ez? Apurtxu bete, ez da ego ariketa bat, baina bai dakit apurtxu bete berezia izan dela nire bilbidea. Eta gehien bat, barezik inestenean, inzidanean, gonbitea, honen inguruko gogoeta bat egiteko, pentsatu nuen, zeren inguruan hitz egingo dut, ez? Eta komunikazio estrategikoan txapa bat botako diet, aspertuko dut jendea horregaz? Ez. Planteatuko dizuedana da erronka txiki bat. Orduen, saiatu naiz, 11 puntutxuetan edo, jasotzen niretzat zer da estrategikoa komunikazioan eta zer da aplikagarria modu simple baten zuen proiektuetan. Bai. Orduen, joango naiz apurka honen inguruan hitz egiten, baina hau da niretzat olako axioma, olako totem bat, nik beste gauza bat izateko ikasi nuen, eta apurka joan nintzen mundu honetan sartzen, eta gaur honetara dedikatzen ez. Eta ikasi dudana da, bai kulturgintzan, bai euskararen munduan, eszenatokionen gainen egon naiz hainbat bider, baina gehienak izen da gitarra bat eskuetan eta kantatzen, azkenien hau klabe dela, eta komunikazioan gauza bera pasatzen da. Guk lan asko egiten dugu, enpresa, elkarte, erakunde anitzekin, eta askok esaten didate, baina Josu, eske ez dakit nola hasi. Esaten diot, erraza da, hasi, eta adibidez ekialdeko separen adibidea oso argia da, oso garbia. Apurka hasi dan proiektu eta estanda bat suposatu dagoena, ez? Bale, nortzu gara, hau oso askar pasatuko dut. Ezkenien gu burutun lantalde ezberdina eta pizkat marketing digitalen aritzen garen pertsona ezberdina gara, baina gehien batzen gaituzte bi gauza, alde batetik. Sormenarekiko pasio bat, hau da, gauzak nahi ditugula egin beste modu baten, eta jendea guregana etortzen da esaten digu, nahi dugu egin folletu bat, katalogo bat, edo inkluso hitz bat nik gorrotu dudana, panfleto bat, ostia. Ez, beste gauza bat egin behar dugu. Zergatik, jendiak ja ez dituelako panfletoak irakurtzen. Askoz jota igual erabiliko ditu bokadilloa barruan sartzeko, baina egin batea ez dira irakurtzen. Eta hau da nire bilbide profesionala, azkenien zergatik jarri dut hemen, 11 saltzetan egon naizelako, eta askotan ekintzailetasuna edo olako hitzaldizak emoteo zenien jende gaztearen aurrean institutoetan eta olakoetan esaten diet bitu. Ni hainbeste lekuetan ibildi naiz eta beti leku batetik edo bestetik zeo zer atara dut, ez? Azkenien komunikazioan goza bera pasatzen da. Komunikazioaren formula beti da bardina. Da ABC moduko bat eta aplikagarria leku guztietan. Zer aldatzen da? Aldatzen dira pertsonak, aldatzen dira moduak, aldatzen dira publikoak. Orduen, gehien bat, sari batzu jaso ditugula eta bar, txaparik ez dut emango negaz, baina gehien bat honetara sartu nintzen. 11 aholku simple komunikazioen aritzeko. Lehenengoa zein da, etxe bat egiteko, finkatu behar direla oinarriak. Eta zeintzu dira oinarriak? Hor dago, berba bat asko ez jatena gustaten, guk euskaraz erabiltzen dugu markagintza, baina azkenien, zer da, jakin zeintzu diran zure etxearen oinarriak komunikazioan. Laba esaten badutzuet, eta eskatzen badutzuet kolore bat esan, ze kolore esango eztazue? Gorria, ez da. Zergaitik da hori, porque labak egiten dituen proiektu guztietan kolore gorria erabiltzen dute. Azkenien komunikazioan eta publizitatean matxakea funtzionatzen dauelako. Eta hau, tontokeri bat emoten dau, baina ez da hain arraroa. Askotan pasatzen zaigu, joaten garela leku batera edo bestera, eta esaten digutela, edo galdetzen diegula, zein da zuen kolore korporatiboa? Ez dakit, baten akoratzen naiz hezkuntza zentro baten esan doztela zuzendaritzako batek. Berdea, ze kortinak berdeak dira. Hori oso ohikoa da, orduen, gauza bat ez dana hain zaila da oinarri batzu finkatzea. Eta lehenengo puntua, guretzat oso importantea dena, eta ez dala hain,
ez dena hainbatetan erabiltzen da, hauze, testuinguruaren azterketa. Ez dotzuet, ez naiz astuna izango honetan, baina bai, adibide gisa esango dizuedana da, ze urtetan gaude? Gaude 2022 urtean. Hau, bueno, oso gauza simplea moten dago, baina ez da horrenbestekoa, porque ikusten ditugu hainbat eta hainbat lekuetan 2001ean erabiltzen ziren prozedura komunikatiboak aplikatzen. Eta zergaitik, jendeak beldurra duelako gauza berriak aplikatzera. Euskararen komunikazioan, kulturgintzan eta hainbatekoetan ere gertatzen da. Eta horregatik egiten dira gauza batzuk ez dutela zentzurik gaur egun. Zergaitik gizartea erabat aldatu delako. Nola aldatu da? Adibidez, digitaltasunean. Hau oso gauza argia da, ni gaur zubekaz batera gonaz hori esarrita, eta jende asko ikusi dut telefonari begira, WhatsAppeatzen, edo telegrameatzen, edo zu bezala, edo beste gauza batzuk egiten. Bueno, gaur egun aukera horiek ditugu, ez? Balia ditzagun gure mezuak zabaltzeko, eta jakin ditzagun jendeak gure mezuak jasotzen dituenean, dagoela multipantaila baten. Telesail bat ikusten ari zara, eta zaude telefonoarekin, edo beste gauza bat egiten. Eta gure garunak, buruak edo logikak lortu dau pausoiek ematea, ez? Bueno, hori garrantzitsua da mezuak bidaltzerak orduan. Zergaitik, gero pizkat horretan sartuko naiz, baina gehien bat, ekidin edo saiestu, euskitzen baten dutolako aditzak erabiltzen, baina saiatu bargarela neurri baten ez erabiltzen, ez izaten astunak mezuetan. Jendeak ez ditu irakurriko gure mezuak, eskaneatuko ditu, holan, eta horren arabera erabaki. Eta hori askotan pasatzen zaigu. 2, gizartearen aniztasuna aldatu da. Nik adibidez nire 2 alaba txiki dekodaz, nire bikote kidea, ez da euskalduna erdalduna da, eta ni askotan ikusten dut nire burua etxean, umeen atzetik euskaraz. Ez esan dut, jode. Ze oroitzapen izango dabe, ni jasarra nahi zenean, izango dabe, ke pesau. Baina egia da, lortu da laurek euskeraz egitea Bilbo baten bizi gara, baina gizartea eta gure inguru hurbila erabat erdalduna da, ez gaztelera duna, baizik eta Wolof, arabieraz edo dana dalako ibiltzen ari asko. Orduen, gure gizartea hau da, ez da 1990 eta 80ko hamarkadetako gizartea, erabat aldatu da. Eta komunikazioa aldatu beharko litzateke bai. Eta gizartea ultrainformatuta dago. Honek zer esan nahi dago. Etengabean jasotze ditugula mezuak, ez? Ontxe bertan begiratu dut eta ikusi dugu hori, komentatu dugu, Urkulluk erabaki dauela, neurriak mantenduko direla, dolako zeo zer, ez? Bueno, hori segiduan jasotzen duzu. Ontxe momentuan, eta zure telefonoa ona eltzeiatzu, ez? Azkenien, hori da nolabait sintoma bat. Eta zer esan nahi dago honek, azkenean jendeak jasotze dituela, hainbat mezu egunean gitxi gora bera jasotze ditugu 400 mezu ezberdin. Eta sartze zara metroan edo zoaz kaletik ez dakizen bakartel ikuste dituzu. Orduen, gure buruak ze egin dau. Ze bestela soratuko ginateke. Egin duena da, erabaki ez duela balio ezer eta bakarrik gauza oso txikietan finkatzen dela. Orduen, komunikazioan eta nahi baldin badituzue, antolatzen dituzuen ekitaldi horien gana, jendeak informazioa begiratzea, zelakoak egiten behar dira informazio horiek? Simpleak, errazak, erakargarriak, ezberdinak, esolako txapa bat, tostoi bat, dana irudiz beteta, porque jendea hori atzera botaten da, baina normala dalako. Bueno, joera berriak, 2. puntua. Ez euki beldurra, tendentzia berrietara, ni pizkat arduratuta nago honetan. Eta ikusten ari naiz, digitalizazioa oso askar doala, jende pilo bat eta batez be gazteak oso sartuta daudela kanal digitalen egunerokotasunean, izan Twitch, izan YouTube, izan dena delakoa eta etorriko direnak, eta euskara pizkat galtzen ari dela, edo ez dela heltzen neurrietara, badakit Twitcheko komunitate badagoela eta bar. Baina nik uste dut euskalgintzaren ardura bat, edo
erronka bat izan behar dela nola lortu youtuber gehiago egote euskeraz. Nola lortu jendea euskaraz sortzea sarean etengabe. Ze hor egongo da gazteen kuadrilla. Ja igual ez di urtengo poteoan. Ez di urtengo, baina egongo dira hor. Orden nola lortu euskaraz egin dezaten etengabean hor. Eta hor dago klabetako bat nik uste dut lortu beharko genukela lantzea pizka. Baina nola aldatu da bizitza? Ba, paperetik digitalera, zuzenekotik streamingera, hori gertatzen ari da, ezta? Eta, bueno, hemen eneiz jarriko oso filosofikoa, baina adibidez aztertzen baldin badituzu egin dela 40 urteko kantak, danak ziren guk euskaraz, eta gaur egun nitik abesten dau jende askok, ez? Zergatik hori da, zergatik da, bazkenean, esango nuke soziologikotik ere, edo ikuspuntuaren eskema aldatu dela. Sortzaile ongan ere, sortzaile askok, ni ere, nitik idazten ari gara. Eta beste gai batzu daude mai gainean. Eta lehen zan kooperatiba, koordinazioa, elkarlana, gu zan, ez? Hori aldatzen joan da. Eta hori kontzienteak izan bargara gizarte aldatu dela horretan. Bueno, komunikazio estrategia bat finkatzeko gauza bat oso argia, oso simplea, oso lergarria. Publikoak identifikatu. Ez da bardine, 20 urteko pertsona bat ondarrun bizidana, edo abaltzizketan, edo 80 urteko lagun bat lodosan bizidana. Vale. Berez, emonleike gauza argi bat, baina azkenien mezuak banatu behar dira, eta erabaki behar da nor, zer eta norentzat. Eta hau, ez naiz etorri ona eleiza honetara sermoi bat botatzera, baina bai aholku batzuk emotera. Orduen niri aholkuetako bat, hau da, denak ez du balio, berritxarrak esate zuen bezala ez, denak ez du balio, dana guztiontzat ez da. Orduen, saiatu zaitezte, edo bintzat horrela guk estrategietan horrela saiatzen gara, bakoitzarentzat edo talde bakoitzarentzat gauzak egiten ezberdinak edo erakargarriagoak. Eta hemen dago, zelan da, filosofo bat, Zygmunt Bauman uste dut alan esaten dela, eta berak deuko teoria bat neko gustatea atela lauko kasuetan dela modernitate ligidoarena. Azkenien, nola aldatu da gizartea azkeneko 40 urtetan? Ba, nolabait, esan daiteke, lehen jendeak fideltasuna zeukala gauza askorekiko. Markak, eta guk markekin egiten dugulan. Guri kontratatzen gaituzte markak euren estrategia finkatzeko. Lehen, nire aita zeukan kotxe bat, marka batekoa, eta hurrengoa erosten zuen, eta zan marka berekoa. Hori ja ez da horrela. Jendeak ez dauko fideltasuna markekiko. Jendeak aldatzen dau, etengabe eta ez dauko beldurrik aldatzeko. Baina badira gauza batzuk mantentzen direnak. Eta bata euskara. Erabili ditzagun gure komunikazio estrategietan. Fideltasun horiek existitzen dira. Baina munduan orokorrean ez da existitzen. Eta geroz eta apurketa gehiago gongo da horretan. Hori da behintzat guk uste duguna. Eta bueno, hemen da, pizkat gauza gizarte aldaketa erabateko egondala. Ni honetan oso tematuta nago. Ikusten dute jendeak daukon aukeraketa ja etengabekoa dela. Klik baten edo zer erosilik ezu edonon. Orduen, hor komunikazioa egon behar da bebai horretarako prest. Eta zergaitik suertatu da hori, azkinen mundu digitalaren ondorioz, neurri handi baten. Laugarren tip edo gomendioa izango zen helburuak finkatzea. Ez helburu komertzialak. Guk askotan egite ditugu adiez matrikulazio kanpainak eta horrelakoak. Eta nik esaten ditut antzeko gauzak leku askotan, ez? Eta tokatu biat unibertsitateekin lan egitea, ikastola, hezkuntza zentro publiko eta barrekoekin, eta zen diot, publizitateak edo komunikazioak ez dotzu bermatuko hilara bat egotea hemen jendea apuntatzen. Publizitatea eta komunikazioa egiten dagoena da lagundu pizkat. Baina ez da magikoa. Osa, nik ez dut egingo kanpaina bat eta zuen ekitalde guztia beteko dira. Hori egingo banu, izango nintzen, ez dakit, txan magoa. Baina ez da kasua. Orduen, egiten dutune da, edo egiten duena da, bultxadatxu bat emanez, laguntza apurtxu bat emanez. Orduen, zertan finkatu, edo zer finkatu behar dugu hori lortzeko? Balde batetik,
helburu komunikatibo argiak. Hau da, azkenien, zer da lortu nahi duguna komunikazio honekin, eta helburuak izan behar dire lorgarriak. Ze bestela, prozesu traumatikoak sortzen dira, eta jende asko haserratu egiten da. Ni musikaria naiz. Ez oso ezaguna musikari zala, baina 5 disko dekodaz, eta kontzertu asko eman ditut, ez? Baina lehen aipatu dut berritxarrak, nire kasu hasta bardina, ni ez naiz berritxarrak, ez naiz chill mafia, ez naiz izaro, nire dekodaz helburu lorgarri eta hurbil batzuk. Komunikazioan ere, orduen saiatu behar naiz, hoiekin lortzen helburu hoiek, baina ez jartzen helburu batzuk hemen daudenak baizik eta hurbilak, erosoak, eta nik usteot horrelako prozesuetan zuen kasuan ere askotan antolatzaile bezala horrelakoak izan behar dira. Asko gustatu zaite ekialdeko separen azalpena oso modu argian azaldu dutela. Igual, ez dakit konstiente edo modu inkonstientean, baina egin izan dutena da askunde estrategia bat apurka-apurka joan dana, osatzen, eraikitzen puslea apurka-apurka. Bueno, niretzat hori oso klabea da. Eta horrekin batera, nun datoz disgustoak, eta nire antolatzaile izan nahi bat kasutan, askotan pasatzen dalako hau. Antolatzen duzu gauza bat, ilusio pilo bat jartzen duzu, gogo pilo bat jartzen dituzu, eta ez da torri inor. Bueno, hori ere gertatzen da. Euria dagoelako, atletiken partidu dalako, dana dalako. Eta azkenean kultura, eta kulturaren komunikazioa, eta kulturgintzan, euskarazko kulturaren komunikazioa, ez dut esango marginala dela, ez guztetan hitza, baina ez da nagusia, ez dako sekulako publikoa ja zuk zer esango diosunaren zai dagoena. Orduen jakin behar dugu, zer garen, nun gauden, eta zer da lortu nahi duguna. Eta hori da gitxi gora bera puntu honeta esan nahi nuena. Urrengo puntua, 5. Ezaugarriak eta balioak. Hau da, zuek izoski bat dekozu, ez? Ekitaldi bat. Zer egingo zenukete izoski hori ondokoari saltzeko, ondokoari eskaintzeko. Baleneko eta behin, esan izoski badela, izan likela gauza bat logikoa, baina izan beharko duzue bai ze zapore dun den, ez? Bueno, baina hau askotan ez da gertatzen. Hau da, egite ditugu ekitaldiak, eta ez dugu azaltzen oso ondo zeri buruz dan. Eta jendeak esaten du, zer da, ez dakit nok antolatzen dauen, topagunak antolatzen da, joango naiz, baina ez dakit oso ondo zerin inguruan dan. Eta niretzat hor dago komunikazioaren akatzetariko bat. Azkenean, sinpletasunetik aldentzen garela eta hitz ponposoetan galdu itzen garela. Orduen niretzat hor dago klabetako bat. Eta gehien bat, zer da azaldu behar duguna? Zein da oinarrizko kontzeptua, hau da, zer da guk eskaintzen duguna momentu horretan, ekitaldi horretan edo dana dalakoan, eta zein da gure DNA, zer gara, gu zer gara, nortzu gara, zergatik antolatzen dugu hau, norentza da, eta ez euki beldurrik, ento behintzat hau da nire gogoeta, hainbat kanpaina egin ostean, ez euki beldurri mezu zehatzak emoteko leku zehatzera heltzeko. Niri ez dinatez askotan bezeroak eta doztie, Josu, gure dugu bota edo atera produktu bat para arrasar. Queremos la viralidad. Hori da, gauza bat askotan entzuten dudana. Eta kontuz, hori ez da lortzen egun batetik bestera. Batzutan tokatu zaigu tekla bateri iman diogula, eta, bueno, asmatu dugu, baina hori oso ezoiko kontu bada. Hori lortzen da batzuetan. Orduen, hori, azkenean, helburu lorgarria jakinda, edo jarrita, eta apurka eraikitzen joan da, azkenean komunikazioa zirimiri baten modukoa da. Apurka lortzen dan gauza bada. Guretzat, hau grafiko hau importantea da. Zer da marka bat? Zer da elkarte baten marka? Elkarte baten marka ez da logotipo bat. Ez da tipografia bat, ez da kolore bat. Ez dira pertsona batzuk. Elkartearen marka edo marka komertzial bat da pertsonak uste dutena gauza baten ingurua. Orduen, hori nola aldatzen da? Egun batetik bestera hori ezinezkoa da. Jendeak esaten duenean marka aldatuko dugu. Marka inoiz ez duzu aldatzen. Egiten duzuna da marka berposizionatu jendearen buruan. Eta nola lortzen da hori?
apurka gauzak mugitzen. Izan like nortasun grafiko aldatzen, hau da, logotipoa, hotz aldatzen mezuak, aldatzen lehendakariak, aldatzen lekuak, egoitzak, eta bar. Baina garbi eduki behar dena da, zertarako, nora gure dugun joan. Nik esaten baldin badizuet orain, burutu dala, bulego bat, publizitatea egiten dauena eta Bilbon dagoena, pentsatuko duzue gauza bat, ez? Que flipau, no seke, nahi dozuena. Baina, azkenean guk eskaintzen dugu zerbitzu bat eta lan egiten dugu komertzialki modu batean, ez? Baina esaten baldin badizuet gauza bera eta Donostin gaudela, beste gauza bat pentsatuko duzue, bakarrik kokapenaren aldaketagatik, ez? Bueno, azkenean marka bat, ez dago bakarrik egiten logotipo bat, egiten ditu gauza askoren batuketa. Horrekin batera, 6. bezura pasako naiz, zesto nahi denbora asko pasatu, eta, bueno, hau eukiko duzu begiratzeko aurkezpen osoa, baina zeneko pan joaten naiz, baina urrengoa oso simplea da, eta da mezuak. Mezuen lanketa, zer ikusten duzu hemen? Ezer. Letrak eta letrak eta letrak. Bueno, alakoak ikuste ditugu pilo bat. Josu, nahi dugu webgune korporatibo bat egin. Dale. Eta, bale, zer jarriko dugu hemen? Eta bialtze hostie, 1000 hitz, ez daukenak, ez hankarik, ez bururik, ez negritarik, ez izenbururik, ez ezer. Eta nik esaten diet, jendeak ez duela irakurtzen, jendeak eskaneatu egiten duela. Egiten du, eta gero, bere konklusioa atera. Ni enpresa hau sortu aurretik izan dituen beste batzuk, eta horietako bat, izan zen bat, online salmentan aritzen ginena. Eta akordatzen naiz, nire kuadriako batek, erosi zuela, gure produktu bat, zala, izenburuan jartzen zuen. Betaurreko graduatuak, azpitituluan edo, betaurreko graduatu hauek ez dakiz ebak izer. Eta gero, eskaintzaren gorputzean, betaurreko graduatuak ez dakiz ziren reiban batzu ziren ilunak. Erosi zituen, eltzera heldu jakozan, jaso zituen etxean, eta esan zidan, graduatuak daudela, esan nion, zenba bier idatzi behar dago bat zuk irakurtzeko, ez? Azkenean, eta hori da sintoma bat, eta sintoma zerena, jendeak ez duela irakurtzen, eta are gitxiago gauza bat egiten denean modu konpulsiboan, klik bat egiten denean. Askotan pasatzen da, jende asko apuntatzen dela, edo izena emoten duena ekitaldi batera, eta gero ez doala. Zergatik, emoten duelako izena, edo apuntatzen delako une batean, eta gero handik 10 egunetara jaztu zaio. Porque bizi gara, zoritxarrez, kultura batean dela, edo egoera batean, gizarte batean dela, klinesaren gizartea egiten dut nik, diusari tirar. Jende asko horrela bizi da, zoritxarrez, baina bilakaera hortik joaten ari da. Hau da, gauza bat egiten dut, eta bihar astu egin zaitekin nuena, ez? Orduen, hori aldatzeko oinarri finko batzu mantendu behar ditugu. Eta mezuak matxakatu. Bueno, honekin batera, azkenean zelako izan behar da gure mezua. Izan behar da, hasi baten modukoa. Jendeak ulertzeko modukoa izatea, txikitsua, eta haunditu egingo da apurka. Koloreak, lehen aipatu dudana, gauza bat oso simple moten dauena, hurbila izan daiteke, eta jendearentzat erakargarria. Nik esaten badizuet, telefono konpainia maten marka eta laranja kolorea, burura etorriko zaizue bat. Banku baten marka eta gorri kolorea etorriko zaizue beste bat. Eta horrela, jarraitu baitezke, nahi dozuen arte. Zergaitik gertatzen da hori? Errentagarritasunarekin lotura dukelako. Eta publikoarekin lotura dukelako. Orduen, ekitaldi bat antolatzerak orduan, edo mezu bat zabaltzerak orduan, edo baskidetza kanpaina bat zabaltzerak orduan, oso importantea da matxakatzea koloreetan, eta aplikatzea gauza berean. Eta ez esatea, eske gure diseinatzaile grafikoak erabaki dau aurten morea dela tendentzia, eta morea erabiliko dugu, edo larrosa erabiliko dugu, edo berde erabiliko dugu. Ez, gure koloreak hauek dira, hauek eta beti hauek. Eta honekin batera, hau ez da, esaten dana Twitterren iritzi popular bat ez da. Nik sinisten dut komunikazioan, eta frogatu dezaket, empirikoki komunikazioak indarra duela. Baina komunikazioa indarra izateko inposatu behar da neurri baten. Hau da, jendeari, elkarteko jendeari, transmititu behar zaio, hauek direla
letra tipuak, hau direla koloreak, hau direla mezuak, eta hau direla tonoa. Eta hori aldatzen baldin bagoaz, eta etengabe bakoitzak egiten baldin badu gure dauena, azkenian etxe kalte izango da. Orduen, badakit ez dela oso ohikoa olakoak esatea, baina guk oso argi dugu eta frogatzen ari gara. Leku askotaragoaz, eta inkluso kooperatibekin egiten dugu lan bebai, eta askotan esaten diet, pentsatu, hau dela gauza bat, denok bat egin behar dugula. Txalupa baten goaz, eta denok egin behar dugu arraunean, norabide berean. Zuk itzen bazu bide baten eta bestean, pues, galduta gabiz. Eta gauza bera estrukturetan. Arkitektura garbia, simplea, hurbila, topaguneak asko dakionen inguruan, zenbat proiektu eramaten dituen, zenbat parkatu kostazue txampiñoi, eta bakoitzak bere aita eta bere amarena, edo bere ama eta bere amarena, edo marindu ezta. Ze pasatzen da, azkenean, jendeak ez dakiela kaosean zure diskursoa erabakitzen. Eta gainera jendeak ez ditu jasotzen diskurso bakarrak egunean, jasotzen ditugu 8.000 gauza. Orduen, zelan lortu jendea adi-adi entzutea gurea eta kasu egitea guri? Batzuetan lortzen da, baina beste batzuetan behar dana da lagundu. Eta laguntzeko oso importantea da, diskurso horiek findu. Osea, niri personalki, baina nire lantalde, nire lankideak egiten duten gauza askotan da, boli gorri arabili, ez? Eta jaso ditugunean gauzak, kendu. Azkenean, importantea da, gutxi esan, eta gutxi esaten dan hori, ondo esan. Eta komunikazioan, balio ez da gauza bera, digitalizazioan, sare sozialetan eta bar, gutxiago gehiago da. Hori superargi dagoen gauza bada. Orduen, zergaitik jendeak ikusten dituelako, edonon, izan lik irratia, bezala, entzuten dela irratia dutxan edo kotxean, ez? Hemen gauza bera, ez? Ikusten da sofan, edo kalean, edo dana dalakoan. Eta hurbiltzen bagara, olako horma batera, eta ikusten baldin baditugu 8.000 letra ezberdin bata bestearen ondoan, azkenien galduta geratzen gara. Hau da pixkat salbatu behar duguna. Zer egin behar da 9. gomendio bezala, edo behintzat guretzat oso gauza simplea ez dakit, baina importanteena, potenteena, erakargarriak izan. Nola? Alde batetik izan leke profesionalen laguntzekin, hau da, ni ez naiz argazkilaria. Orduen nik argazkiak egiten baldin baditut, izango dira argazki txarrak. Orduen horretarako zer egiten dut, argazkilari bat kontratatu. Izango didazue, ez dago dirurik, bueno, orduen zuek egin, baina jakin emaitza ez dela izango berdina. Baina pizkat norabide honetan bilatu behar dena da, ez dizuet esango bikaintasuna, porque zait asko gustatzen berba hori, baina txapuzarik ez egin, porque hori markaren kontra doa. Eta azkenian izan behar garela globo bat bezala. Imaginatu zuen ekitaldiak, zuen antolatzea ditu zuen kanpaina guztiak direla aulki hori bezalakoak, eta ez da ingarrantzitsua zer, baizik eta nola kontatzen dugun. Hau askotan gertatzen zaigu, eta gertatzen zaigu erakunde publikoekin. Eske gure dugu sekulako kanpaina egin, ez dakizen bat diru gastatu iragarkietan, eta esaten digu, bale, baina kontatzeko zer? Osea, zer da jendeak ikasi behar duena, hori ikustean? Orduen, hor dago gakoetako bat. Oso ondo jakin behar dugula zer nahi duguna, kontatu. Eta gero, jakin bebai, aro digital honetan, jendeak zure mezuari dedikatuko dion denbora izango dela oso gutxi. Eta orduan, neurri baten lortu behar dela mezu hori laburra izatea, sintetikoa, ulergarria, positiboa, erekitzailea, hurbila. Nola? Hor dago sekretua. Hori zaila da. Baina, bueno, igual gomendio hauek aplikatuta, hurbilago egin zaizu edo, azkarragoa. Beste gauza bat honekin batera, asko eta ondo funtzionatzen duena, ikus-entzunezkoen garaian bizi gara. Bideo batek 11.000 testu baino gehiago esaten du. Eta aukerak baldin badaude olako gauzak aplikatzeko, erabili. Guk ikusten dugu
komertzialki dendari txikiak egiten ari dira horlako gauzak, TikToken, Instagramen, eta lortzen ari dira komunitateak hasi, haunditu eta ez? Eta, bueno, pizkat, 11 puntu hauek bukatu tzate moteko, hau, oso garrantzitsua, txintxin diruaren hotza, ez? Nola eta zenbat gastatu. Zelan erabaki zenbat gastatu behar duzuen, publizitatean, komunikazioan. Bat, helburuak. Ez da bardina Bilbo zora heltzea, edo auzo batera heltzea. Orduen, helburuen arabera, gero, zuen kasuan ezagutzen garela, eta askok hurbila garela, gerrilla marketina. Gauzak txikiak eta eraginkorrak, baina benetan eukidaien puntxori, ez? Eta 3, jakin gauzak lortzeko inbertitu behar dela horietan. Ontsen abil adibidez, elkarte baterako abesti bat egiten, eta nik kasu horretan bolondrez egingo dut abestia, baina estudioko grabaketa soinuari ordaindu behar zaio. Baldin badator musikari bat gonbidatu ordaindu behar zaio. Orduen, azkein horretan adoie aurrekontua egokitzen eta gastua suposatzen da. Amaitzeko, bidea egin eta jakin komunikazioa ez dela holan zuzena, bezik eta da bihurgunez betetako errepide bat. Orduen, bihurgunez betetako errepidea denez, batzutan kurba itxia izango da, beste batzutan kurba ireki izango da, baina tokatuko zaizkizue horrelakoak. Eta amaitzeko, eta orain bai, 4-5 hitz askotan erabiltzen ditugunak komunikazioan. Bat, zelan lortu dezakezue zuen mezua ezberdina izan daien eta pizkat txukunagoa erakargarriagoa. Bat honegaz, pasioa. Egin gauzak honekin. Jendeak ez du erosten buruarekin, hori gezurra da. Jendeak bihotzarekin erosten du. Zuek supermerkatuara zoazie eta ez dozue inoiz erosiko buruarekin. Erosiko duzue bihotzarekin. Eta jartzen baldin behizkizuet hemen, 5 edalontzi, danak esne katilu baten beteta, inork ez dago jakingo, zen markari dagokion esne marka bakoitza zein dan. Baina jartzen baldin behizkizuet marka, klik baten gotzue eta honekin erosiko duzue, sentimentalki erosiko duzue, aukeratuko duzue gauza bat edo bestea. Orden, pasioa oso importantea da. Bigarrena, honekin lotura deukena, eta askotan aipatzen duguna, da elkarlana. Komunikazioan, jende pilo bat parte hartzen da, eta oso importantea da, eta niri tokatu zaite elkarte ezberdinetan komunikazioa gidatzea, eta beti saiatu naiz elkarlana sustatzen. Eta jendeari nire txapa hau kontatzen, baina nire taldekoak izateko, edo ni beraien taldekoak. Eta danok bat egiteko honetan. Epale, eta aquí pasatzen ari zen askor. Bale. Beste bat euken hemetik, elkarlana baino gehiago, baina ez tekiz apatzeakon. Bueno, galdu zait, baina buruan badeukat. Eta zeintzuk dira? Frustraziorik ez. Hau da, gauza bat egiten duzunean, jakin, funtzionalikela, eta ez duela funtzionatuko. Baina ez pauzu egiten ez du balioko zertarako. Orduen, komunikazioan oso importantea da tematzea, eta saiatzea. Eta berriro ere, ekitaldietan bezala antolatzen duzunean gauza bat, berriro ere. Baina probatuz gauza ezberdinak. Eta ezuki beldurrak gauza ezberdinak probatzeko. Komunikazioan, nik askotan, eta honetan saiatzen ez, ontsen abil proiektu berri baten, konturatu nintzelako nire alaba txikiak, telebista ikusten zutenean, edo internet bidezteko telebista ikusten zutenean, ez genuela lortzen euskarazko eduki erakargarririk. Orduen oin sartu naiz beste gauza batean, nahiko ipurterra naizelako, eta hasi naiz marrazki bizidunen telesail moduko bat egiten. Igual ez da ezer urtengo, baina saiatuko gara. Horrelako gauzak nire ustez dire klabe, eta zergaitik saiatu gara hori egiten, azkenean behar bat ikusi dugulako, ez? Kasu honetan da, gure liatu ditudan beste pertsona horien kasuan bebai, txikitsuek ez daukatelako marrazki bizidunik euskaraz fundamentuzkoak. Orduan esan genduen, guazen egitera olako zehoz ere, ez? Komunikazioan bardina pasatzen da. Azkenean ikusi behar duzula nun dagoen beharra eta horren bitartez lotu. Eta onaino, ez dakit beste...
Eskerrik asko, Josu.